ese Egunon Miquel. Egunon. Egun hon, bueno, hemen ginen Siria zere izketan, bestartean besterik tokatu baldin bazaigu ere, eta eta hain justen ez durekin genuen, eba Sirian gertatzen ari den guzti horren berri datuak ikaragarriak direla esan dugu, zifrak ikaragarriak dira, hildakoak, boste mila ere izan litezkela, baina guzti hori noski batzeko modurik ez, eta hor, e, nazio batuen zintasuna batetik, bestetik e, nazio batuetan ere, azken horretan ikusi dugu, alegin gehiago egiteko adorea edo gogoa ere agertu dela, eta gehiago egite horretan ez dakit guzti nola bukatu liteken, ez dakit hor urbilagotik nola ikusten duzun zuk, zer esaten den zure guru horretan? Ba batek daki, eh, baina behintzat eh, amaiera nik ez dut eh, gertu ikusten, ikusi eh, Iraken azete baterako 2002 urtetik eh, armak oraindik ez dira isildu, eh, Sirian 2002-an azitziren, eta, eta ez dakit abenduan esate baterako Kalifarriaren aurkako borroka amaitu zenean batzuk esan zuten eh, amaiera gertu zegoela E, baina ez da horrela gertatu eta orain esate baterako bi fronte irekita dozkago eta bi fronte oso, oso garrantzitsuak. Bat gutan, Damasko ondoan e, o, matxinoen eskuetan gelditzen den azken gotorleku horretan, eta beste bat e, iparraldean, Afrinen eta oraintxe bertan, gaur goizean bertan, Turkiako armadak esan du guzti zinguratuta daukela Afringo iria eta setioa martxan jarriko duela. Beraz, hemen ere operazioa luzatu egingo da eta beti bezala, e, bagutan gutan ikusi dugun bezala, ba, ba, zibilak izango dira bi nagusiak nazio batuetatik, atzerritik, egia esateko, nazio batuetatik etortzen diren e, gomendioak edo onartzen diren ebazpenek e ez dute ez dute indarrik, ezin dira indarrean sartu orain arte hori oso harbi gelditu da bertan Sirian indarrean sartzen diren itun bakarrak dira bertan hartzen direnak hau da gobernuaren eta Rusiaren eta Matxinoen arteko akordioak horiek bai horiek sartzen dira indarrean eta errespetatzen dira esate baterako gutan eh, azken egun hauetan ikusi ditugu Matxinoak irtetzen eta horrelako horrelako ekintza gertatzeko ezinbestokoak dira horrelako eh, itun zuzenak baina soritzarrez nazioartetik laguntza baino ba ba, esango nuke, agian zailtasun puntu bat e, sortzen da beti, ez? E, Just ere, eta nazio batuetako e, e, ardura du nari e, atzoren jagun entzuten e, gutan, e, gutatik, gutan egin dena e, izan dela, ez dela modurik egon ezter egiteko, nazio batuak ezin izan dutela ez egin, eta gainera ez dela e, bertan bizi den jenerik iaia ateratzerik ere izan. Beraz, e, gutako egoerak, larria oino, are, larriagoa behar du izan, momentu noski, noski, e, nazio batuek esaten dute laureun mila biztanle daudela oraindik bizuen artean harrapatuta eta ba, hemen beste bine ere, bagarbi gelditu da, ez, nazio batuen ezintasuna. E, Sirian esete beterako, nazio batuetako egoitza dago Damaskon, e, gobernuaren aldean esango genuke, gobernuaren, gobernuarekin egiten dutelan, beste aldean ez dutelan egiten, eta beste aldetik, ba, iazeteko jaso, orain arte jaso dugun e, informazioa ba, oso mugatua izan da, ez? beste aldean, hau da, matxinoen eskuetan dagoen, e, Sirian ez, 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 daude ez dakite, oso zaila da gauza probatzea, oso, oso zaila da jakitea benetan zer gertatzen den, be, iturri zuzenak ez daudelako, ez bakarrik oposizioen bertan iturriak daude, gehienak e, aktivistak eta eta gainera gutan gertatzen den bezala esate baterako lau talde ezberdina daude, beraien artean ere borrokatuta daude eta horrela oso zaila da, oso zaila da benetan e, horrelako toki baten lan egitea, ez nazio batuentzat are zailago naiz eta ekipoak izan eta eta jendea despegatuta izan Sirian, orain arte ezin izan dute inoiz beste aldean lan egin eta ba, lehen aipatu duan bezala, afrinen kasuan gertatzen den bezala, e, biktima nagusiak zibil hauek dira, ez? Eta, eta gutan e, erasoaldia luzatzen ari da, aire bombardaketak oso gogorrak dira, 2000 eta mairu garren urtetik e, tokia guzti setiatuta dago, beraz, e, beraz e, han bizinen populazioaren egoera, ba, ezakit, e, ba, nazio batuetatik ere bain eta berio duten bezala, ba, infernua izango balitz bezala, edo horrelako definizioak egin dituze, eta ni benetan bat nator horrekin infernua, eta infernua hortara gainera eh, kasetariek, eta eh, ez dagoate zarbiderik ere, beraz, eh, informazioa zu diozun bezala, ez dago lehen eskutik ezagutzerik ere. Hori da, oso, esango nuke, eh, bereziki bi garren urtetik, estatu islamikoa piztu eta sortu zenetik, eh, benetan itzaldu egin zela, eh, horregiteko lan aukera itxi egin zen, ateak itxi ziren, Eta handik aurrera bakarrik e, Sirian lan egiteko bitoki daude bakarrik, bada gobernuaren aldean eta bestea da e, bakurduekin, ez e, opositore armatuekin ez dago lan egiterik, ez dituzte kazetaririk e, onartzen eta ba han egon diren han e, diren kazetariak ba, ba dute zer, zer gertatu da azken kaso askotan, ez e, baiketak, kilketak eta eta abar, no eta Gutan, bereziki, e, gutan borrokatzen dauden edo resistetzen dauden lau, lau talde hauek, e, beretan, muturreko taldeak dira, talde jihadistak. Ez, e, askotan beti opositorean, matxinoak, horrelako hitzak e, erabiltzen ditugu, baina talde hauen artean esate baterako e, Sirian, e, Sirian alkaidak duen adarra dago, indarrean, eta gutxenean, 600 zazpireun, borrokalari daude, ez? Bertan, e, E oso oso egoera zaila da konplexua da, e, kanpotik ikusten dugun gauza edo edo barrutik heltzen zaigun irudia oso zaila da frogatzea zer gertatzen ari den, baina garbi dagoen gauza bakarra da e, benetan eh aire bombardaketak eta artilleriak e, bombardaketak eh e, izaten duten eragina horrelako e, gune zibiletan eh basatia direla, ez, e, txikizioa erabatekoa da eta naiz eta borrokalariak e, ba, zibilen artean izkutatu, e, benetan ezin da justifikatu horrelako, horrelako gerra bat, ez? Kasu honetan Siriak eta eta Rusiak eramaten dituzte aurrera bombardaketak eta Mosulen e, udaran ez da baterako estatu batuek zuzentzen duen koalizioak e, gauza bera egin zuten, ez? E, terrorismoaren aurkako gerra honetan dena balio du, ez dago lerro gorririk eta horregatik e, ikusten ditugu horrelako zenbakiak, ez? benetan sekulako sarraskia da eta eta luze ordainduko dugu. Mikel, benetan e, zaila hemendik e, irudikatzea, ze bueno, auzo bati buruz edo eremu bati buruzari gara eta eremu nola txiki batean, nola honetiken horren beste gauza pilatuta eta horren beste bombardaketaren nola kabitu litezken eta aldi jendeak nola biziri jarrai dezaken, bai esan iaia ia misterio bada ulertzeko, ez da? Bai, misterio bada eta e, e, Ezin, ez, ezin da azaldu horrelako egoera bat ez, ez baldin badugu kontuan hartzen eh, hor borrokan dauden talde armatuak eh, kanpotik datorren laguntza dutela. ez eh, ba, siri, Siriako gobernuak, Errusiaren eta Iranen laguntza duen bezala oposizioak ere eh, baditu bere kontaktuak eh, eh, atzerrian eta gutan dauden talde armatuek esate baterako Turkiaren, Saudi Arabiaren, Katarren edo, edo horrelako herrialdeen eh, babesa dute. beraz, E, edozein e, irtenbidea lortu aurretik ezinbestekoa da herrialde hauen arteko e, itun politikoa ez beraz, azkenengo erabakia leponikusigunen bezala, bende dela urte, urte, utxigora bera urte bete, e, han ere ezinbestekoa izan zen Turkiaren eta Errusiaren arteko e, ituna e, nolabait gerrari amaiera emateko e, borroka, alepo, alepo ekialdeko borrokari amaiera emateko eta bertan ere ezinbestekoa izango da akorde hori esate baterako, azken e, egun eta lortu diren itunak eta ikusi dugu nola sartu den laguntza humanitarioa bi aldiz eta bar horrelako e, itunak lortu dira ba Saudi Arabiak eta Errusiak e, ba benetan e, akordio bat lortu dutelako eta laguntza humanitarioa bakarrik bideratu da Dumako hirian e, Duma da guta barruan dagoen hiri garrantzitsuena Islamaren armadaren eskuetan dago eta e, fakzio armatu hau E, talde, talde armatu honek Saudi Arabiaren babes osoa dauka. Beraz, e, edozein gauza, lortu aurretik ezinbestekoa da e, riaden eta moskuren arteko harreman e, politikoa, ez, esango nuke. Oso komplexua da, e, agenda asko daude tartean, interes gehiegi eta benetan beste ere zazki urte igaro dira, orain zortzigarren urtean sartu gara, eta benetan e, siriako gerra da, ba, duko gerra, ez. Mikael, ez daren, benetan e, ikusgarri, ikaragarri baden neurrian oski. Beraz, eskerrik asko ekarpenagatik eta ondo izan, lasten arte. Eskerrik asko eta azkenengo gauza da, zenbaki buruz oso oso zaila da, ez? E, horrelako gauzak ziurtatzea, bosteun mila, eldiren, seireun mila, zazpireun mila, zenba jende desagertu den, zenba lagun, lagun asko dauzkate, Damaskon e, galdu dituzela, anaiak, aita, ama, Ez, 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 ez dute informazio hori buruz eta erripikatzen ditugu horlako zenbakiak baineta berriro, ez? Uhum. Eta benetan nik ez nundik nondik irtetzen dira zenbaki hauek, e, nere ustez askosez e, antiagoak izango dira benetako kopuruak ematen dituguna baino. Noizbait ezagutuko baldin ditugu noski. Hori da. Da Mikel, eskerrik asko. Eskerrik asko, agur.